Gaur Bizkaiko ikastolen aldeko jaia handia ospatzen dugu, eta leloak berak dioen bezala, lekuko hartu bezain laster, iaz, gerizpetik eguzki begire jarri ginen lanean, ekin eta ekin, eta argi izan zazuela, horrela jarraituko dugu etorkizunei edo etorkizuneko erronkei aurre egiteko ere. Erronka zari garela, gogora dezagun, eguzki begi ikastolak 22 urte daramatzala, hasierako 2 helburu nagusiak bete eta azken muturrera eraman nahian. Batetik, heziketa euskalduna eta euskal kulturaren ingurukoa eskainiz, eta bestetik, kalitatezko heziketa lantzen pedagogia berritzaile eta eskatzailearen bitartez. Gauza asko gertatu da 1976ko uztaila hartatik. Alegia, guraso talde batek ikastola zabaltzeko asmoa iragarri zuenetik. Garai hura eta egungoak ez dute zerikusi handirik, baina ez pentsa hain ezberdinak direnik ere. Euskarari dagokionez behintzat, atzo eta gaur erronka bera dugu. Gure hizkuntza zaharra bihotzean gorderik izatetik, espanen ertzera eramatea. Eta argi izan zazue, horretan ari garela, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa, Baxe Nafarroa eta Siberuako ikastolok. Beraz, eta gehiago luzatu barik, gure proiektuaren alde ekin nahi duten euskaltzale guztiei dei egiten dizuegu, gurekin batera lan egin dezazuen, gure euskara eta euskal kultura bultzatu eta aldi berean ikastolen proiektua sendotzeko. Zertarako euskara gorde bihotzean gustua hartzen badau espanen ertzean, 31. ibilaldi honen kantak dioen bezala, jar dezagun euskara Espainetan eta goza dezagun euskaraz bizi eta eziz. Bihotz-bihotzez, ondo etorri eta eskerrik asko ibilaldira hurbildu zareten agintari, antolatzaile, parte hartzaile, eta batez ere euskaltzaleok gaur gurekin gerizpetik eguzki begire jartzeagatik. Esandakoa, ez dut gehiago luzatu nahi, etor dadila beraz, eguzki begi ikastolaren izenean bere lehendakaria, Mari Jose Arriandiaga. Egunon, eta ongi etorri bertaratu zareten guztioi. Agintariak, herriko erakundetako ordezkariak, beste ikastoletako kideak, eguzkibegi ikastolako bazkide, irakasle, ikasle oiak. Eskerrik asko, bene-benetan, Bizkaiko ikastolen elkarteak eta eguzkibegi ikastolak egin duen deialdiari erantzuteagatik. Ibilaldia gaur herrira etorriko zela jakin genuenetik, ilusio handiz ekin genion erronkai. Urte terdiko bidea izan da, kultura ekintzaz beterikoa, eta ikastola honetako guraso, ikasle eta langileak buru belarri murgildu gara zeregin honetan. Aipatu behar dugu Galdako udalak emandako laguntzagatik. Eta bereziki, bolondrez moduan lanean ibili diren herri honetako hainbat elkarte eta lagun. Azken batean, euskara eta euskal kultura ardatz dituen proiektorekin bat egin duten euskaltzale oro. Gerizpetik eguzki begire, gure leloa bai, baina gainera gure bidea, gure oraina eta gure etorkizuna. Ikastolaren ekimenez, asko eta asko batu gara ibilaldiaren inguruan, eta herriko eragilekin elkarlanean ikasturte oparoa eta zabala izan dugu. Heldu da eguna, gure eguna, eta euskaltzaile guztien eguna. Horregatik gaur, jente asko egongo da Galdakon, naiz eta batzuk ezin etorri gurekin egotera. Eta gure asmoa da gaur denok egun ederra igarotzea eta disfrutatzea jai erraldoi honetan. Amaitzeko esan oso pozik gaudela, ibilaldiak denok indar berritu gaituelako. Eta geroan ere euskararen aldeko lanean bakoitzak bere esparrutik elkartu egingo gaituelako. Agur denori eta ondo pasaga.